guztioi, gaur Debata Mutriko arteko errepidearen hobekuntzaren segimentu bisita bat egitea etorri gara, Foru Aldunditik. Aintzan eta biok gertutik jarraitzen dugu noski obra hau, eta ez alperrik azkeneko urtetan, azkeneko legealdian martxan jarri den obra importantenetakoa direla Gipuzkoan. Nik esango nuke, Irungo hegoaldeko ingurabidearekin batera, hau Debata Mutriko arteko honek daukan aurrekontuarengatik 10 milioiko aurrekontua dauka, eta baita ere daukan importantziarengatik Mutriku eta Debarteko konexio hori gauzatzeko guretzako oso obra maitatua eta importantea da. Gaur hemen ikusten dugun Alkoleako tuneloren zulatze honekin ja sartzen gerala obra honen azkeneko fasean, eta hori da niretzako gaurko berri importanteena, ez? Gutxi gorabehera 4 bat hilabeteko obra geldituko litzateke, otsailaren buelta hortan bukatuko litzatekelako obra. Dakizuen bezala 12 hilabeteko obra ejekuzioa da, eta aurtengo otsailean hasi zenez, 12 hilabete pasa ondoren bukatuko dugu, eta esan beharra daukagu gainera obra martxan handi joala. Ipitxarri desmontea baita ere oso aurreratua dago, eta tunel hau eta desmonte hura izango lirateke, pixkat obra zibilaren ikuspegitik aurrerapauso oso importanteenak. Hortik aurrera, esaten duen bezala, azkeneko fasean sartzen da obra hau, eta aurreikusten dugu otsailean amaituta egongo dela. Nik esan beharra daukat baita ere, egia dela errepide hau 4 hilabetez moztuta daundala, eta horrek herritarrei eragin handia sortu diela. Nik benetan esan beharra daukat erakundeen izenean sentitzen dugula herritarrei sortu dizkiogun eragozpenak, baina ikusten dugu hori inbertsio ona izan dela, izan ere alde batetik 4 hilabeteetan bukatu direlako afekzio nagusi horiek, errepidea berriro ireki da, eta ikusten dugu aldi berean obrak aurrera martxa honen jarraitzen duela, eta beraz herritarrei eskertzen diogu egin duten esfortzua, eta gure partetik behintzat jarraituko dugu bide honetan ahalik eta azkarren bukatzeko